ahaztu intzatela esatie. 9. eguna, zinemaldian, azkeneko eguna, gaur klausurako gala izangoa, eta film sorpresa bat, film sorpresa ja, ikusi dut. Oin kalkulo batzuk iten, 23 pelikula ikusi ditut, gero 3 dokumental eta serie bat. Jende normalak hori urte oso baten ditu. Hemen izangoa, gero bukaeran, permioa jaso ditupen jendea, entrevistatzeko eta hori dana. Zea raro itean hau dana gutxutxik ikuste. Gauza guztiak jasotzen nahi die, ja ez da geratzen hemen ia ezer, horatzien kartilak nahi die montatzen gauzak eta guazen bitzu. Nik ez dakit egia esan hemen hori egiten dugu. Galara sartu nahi baita. Enun hau espero, baina, bueno, aparte, oindala gutxi hor naiz ia estenatuko ja. Ez dut altuek izango. Hemen jende dana, oso ondo jantzita, elegante, trajiekin, eta ni hemen. Kamiseta, izerretutako kamiseta batekin, lapurtueten poster batekin, eta motxila bat, ile puzkail izaten adekin. Eta gero 12an busi hartu behar den Madridea. Na, perfecto, osea, neia danaz. Diego, todas las gracias que están. Thank you so much, gracias. Bueno, amaitu da zinemaldia, aurtengoz 71. edizioa. Pelikula zinez ikusten, baina bukarako, pelikula erdia ikusi alizen dut, ze autobusa hartzea joan behar dut, eta Madridea gauez, vamos. Lehengo aldet, ez jarri komentarietan. Bueno, bukau da. Ezin dut ondo agurtu zinemaldia. Baina, aurten hemen ibiligea, egun danetan, eta espero guztabizena, urrengo aurtein ikustega, bai? Ez? Zein edaki? Venga, agur!